Jokin Bildarratz hezkuntzako sailburu ordea berria erabaki du. Urtero irailen lanean sukaldetan hasten gara, ratioak neurtu barik, eta zentro askotan ratioren gainetik lan egiten dugu. Laguntza kontratuak ailegatu arte ikaskurte osorako, apoioak direla. Aldiz, aurten urtarrilako 24an bukatuko dira. Borrokaren esker ikastetxe guztietan COVID errefortzuak berdinak jarriko dituzte. Jantokietarako langile bat 2 ordurako, garbiketa zerbitzuan 4 ordurako. Gure ustetan ez da nahikoa, ikastetxe guztietan ez da egokia, berdinak izatea. Eta larriena, kontratu horiek prekarioak dira, 2 orduko kontratuetan soldata gasolina gastuen truke. Beste aldetik, bizitak antolatu nahi ditugu, COVID egoera berezi honetan mugak ditugu, baina zuengana jo nahi dugu era seguru eta gertukoan. Proposamen ezberdinak ditugunez, zuek ere proposatu. Adibidez, mikroasambladak egitea edo. Eta ez ahaztu epiak behar ditugula babeserako. Eta eskatu FPP2 behar duzunean. Ezin dugun hartu administrazio publikoa prekarietatea bultzatzea. Horregatik lanera itzulia seguru eta adostua izan behar da. Oso garrantzitsua da urriak 2an ospatuko diren manifestazioetara etortzea. Gora langile borroka, gora lab.